ACB ligan jokatuko du aurten Gaizka Maiza Saskibalo jokalari ibartarrak. Telteko Gipuzkoa Basketek emango dio aukera hori 22 urterekin. Liga irailaren amaieran jarriko da martxan. Ordurako prestaketa lanetan burubelarriari da Maiza. Azken demoraldian Azpeitiko Iraurgi taldean jokatu du utzita. Orain iritsi zaio Saskibalo maila nagusian jokatzeko aukera. Tolosako Usabal kiroldegiko kantxan elkartu gara berarekin. Hemen eman zituen Saskibalo jokalari profesional izateko lehenengo pausoak. Taken hasi nintzen bai, eta bai, azkenen unaiz nik uste lana nahiko enetela usteet, nahon lekua aiatzeko eta baina berroni jarraipen matematikoten. Taketik Azpeitia eman un saltoa Le Platan joatzeko, eta gero izuk esan duzun bezala nik uste han igual pixkate bolo izanatu dutela gehien bat esan nahi dut. Hemen beste maila baten joatzezan eta han izatezan gehiago maila profesionalen joatzea eta han pixkat unaiz nire Saskibaloia pixkat garatzen. Eta baita ere aurreko urtea bai garrantzitsua izan zanetzako, ze Le Platatik hilo ginean Urrezko Lepliga eta aukera aukin Urrezko Lepligan utzita jokatzeko GBC-en partetik. Eta nik uste salto hori ondo torriz zitela Le Platatik ACB-a saltoen barren, pixkanaka salto txikitan jun, beti gora behita eta aukera aukin nun entrenatzeko ACB-ko taldeakin eta nirek taldeakin Urrezko Lepligan jokatzeko garrantzitsua izan zen. 2015-2016 demoraldiaren amaieran egin zuen debuta Gaizka Maizak ACB ligan. Gasteizko Bues Arenan jokatu zuen. Donostiako taldearekin ez du maila gorenean debutatuko, baina bai lehen taldeko jokalari modura. Aurreko urten azkeneko 4 partido eukin ditun jokatzeko bigarrengo debut ezuk esan ez dut hortan, baina aurten erabat lehen plantillan edo ACB-ko plantillan nago, eta orduan berezi izango da segurazki. Ni lehenagotikan taldea, kluba, hango jendea erazautzen dituen, eta banekin Azpeitin jokatuta gero aukera hori egongo zala, egon litekeela, eta azkenen potzik jaso nuen, asko poztu nintzen, eta nik uste enun asko duda ondirikin, jarraitzeko. Gaizka Maizak hilabete darama GBC-rekin entrenatzen. Aurre denboraldi berezi izaten ari da berarentzat. Entrenamenduak eta lagun arteko partiduak uztartuz, ahalik eta 6 puntu honenean iritsi nahi du denboraldiaren hasierara. Azkenen lehenengo alia dagoela ACB-ko ekipo batekin nabilela, orduan azkenen gauza asko berrik dira, funtzionatzeko modua eta normalen talde guztina antzeko izatea, bakoitza bere mailan. Aurre denboraldia nahiko exigentea izaten nahi da, fisikoki karga asko gala sartzen ez gimnasio maila, baina batez ere korrika eta azkenen hankak eta nekatuta senditzitu batzutan. Eta jokatu ditula zirkuito Movistar izan genuen aurreko asteburun Tarragonan, 2 partido izan genituen eta azkeneko partidua dela 2 egun izan genuen Fuenlabradan. Fuenlabradan kontra barkatu Salamankan. Helburua jartzeko garaia izaten da denboraldi aurrea kirolarientzat. Gaizka Maizak ere finkatu ditu 2018-2019 denboraldirako dituen erronkak. Ni bezalako jokalari gazte batentzat garrantzitsua dela ACB-ko ritmo hortan ondo sartzea, egonkortzea zuk esan ez zuen bezala eta batez ere ikastea ez azkenen ACB liga top moduko bada eta azkenen hor akats txikinak asko ordaintzea, orduan oso atento adio onbarraukazu edo ez dakiz jugada dela edo defentsan ez dakiz egin behar dezula, orduan azkenen espiskat esperientzia hori irabazten jutea eta ikastea batez ere. Eta albon dauzkaten jokalari veteranok laguntzea eta horrekin gusto. Nik uste helburua berdina dela ez, mailai ustea. Baina gero azkenen ikusiko da zer pasatzean ez, aurre denboraldin lesio asko izaten nahi gara.
Eta, bueno, denak rekuperatzeanen eta denak asteganen martxan ja inongo lesioi gabe, nola funtzionatzen ez da. Bueno, nik uste helburua esan deten bezala mantentzela eta gero hortik gora jute balin bago, ongi etorri izango. Say it, play it how you want it, but no way I'm